Bueno, egun onden doiazeko pentsarrekoekin, nire aldetik parebago saltzatea gero Josuri izango baino lehen. Lehenik eta behin gure postasuna adierazteko, azken batean aldundiarekin jarraitzen dugulako elkarraren hainbat gaietan, ez da? Eta kasu honetan lankidetzaari dagokionez baita. Ari gara eurekin lan egiten, eta kasu honetan guretzako benetan pozgarria da gaur aurkezten dugun erakusketa hau getxo zabaltzea. Azken batean nik uste dut hori dagoela getxo herri solidari badera eta getxo badaukala oso konpromiso garbia lankidetzarekin, zan zuzen ere hegoaldeko herriekin bai udalaren aldetik eta hor dago ere gure 07 aldeko konpromiso horri aurre egiten. Eta hemen daude ere gurekin azken batean getxon lan egiten duten, tematik honetan lan egiten duten Gobernuz kanpoko elkarte garrantzitsuenak, ez da? Gure udalarekin lan egiten duten, lantaldean lan egiten duten elkarteak, ez da? Beraz, ekimen honen bitartez jarraitzen dugu aldundiarekin batera nolabait hegoaldeko herrieriko konpromisoaren aldeko sentsibilizazio lanak bultzatzen. Azken batean denok izateko gure lehenengo mundu honetan krisia gogorra baldin bada, hegoaldeko herrietan gogorragoa dela, ezta? Euren egoera askoz ere gogorra da eta aldi horretatik gure konpromisoa mantendu behar dugu. Getxoen aldetik hor dago gure konpromisoa, hor dago gure ibilbidea eta hor dago ere etorkizunean konpromiso horrekin jarraitzeko konpromisoa nolabait izateko eta aldundiaren aldetik ere. Kasu honetan erakusketa honen bitartez eta biaren 28 arte zabalik egongo den erakusketa honen bitartez azaltzen da argi eta garbi nola bideratu diren proiektuak, baliabideak eta zenbateko izan den aldundiaren aportazioa eta oso aportazio potentea eta indartsua izan da. Eta beraz, gure aldetik jende guztia animatu nahiko duke, biltzera hemen Goberako kiroldegira erakusketa hau ikusteko batez be nota hartzeko, nola ari geren Bizkaia aldean ere eta Getxon, eta hegoaldeko herrien aldean ere.